Oiartzun, Aiako Harriaren magalean sortutako herri txikia da. Txikia, baina bizia. Oiartzu arranaz eta arronoz askotan entzun dugun esaldia da. Eta egia da, harro gaude, oso harro gaude. Horregatik sortu dugu gure podcasta, beste behin, baina beste modu batera Oiartzu arragala eta harro gaudela esateko. Gure istorioak, gure jendea, gure ahotsa. Oiartzu arranaz eta arronoz, Iraide Susperregi eta Mane Xelgetak. Bueno, ongi etorri beste saio batea gurekin, gaurkoan ikusten zuten bezala, obviamente, gurekin dakagu Ane Garmendia, kaixo. Kaixo, zumuz. Bueno, saio guztiak bezala, hasteko aurkezu zaite ezautzen ez dizun pertsona batentzat. Vale. Bueno, nire izena Ane da, eta, 20 urteko Oiartzu arranaz. Erizaintza ikasten duna, Iruñan. Eta, gazte guztia bezala, nahiko ezagit, normal asunto pertsonalian, lagunak ineotia gustatzen jona, kirolaz disfrutatzen duna, batez ere futbolaz, eta horrek eraman hau, irabazi arte notea, aktore bezala. Eta hortik ondea. Bueno, hasi gaso direkto minio mendakagu lehenengo galdera, zemu zaude momentuetan. Osongi. Piskarresakakin, Mino, eskatu zagarrate gehiakin, esamartuta hotxa piskatu hola dakatela, mino, ez ondo. Oso ondo. Eta, mendakagu galdera, nik uste oso mitikoa dela, goazen irabazi arteko dozein aktorentzat, nola goatzen zu udara bat lanik gabe, ezer itekuki gabe? Galdera ona. Zen ere kasuan, klaro, 5 denboraldi intutia, eta horrezan edu 5 urte honatzela udari gabe, udara libre bat gabe, eta gainean ere kasuan, klaro, duela 5 udara COVID zen. Orduan nik, klaro, aldutxan ez dutela eukiola udara bat, osua, disfrutatzeko dagoekin kuadriekin. Oso gaztia, Klaro, oida. 14 urte, hola? Telefonoak sonatu, ez da entzun ekipo. Barkatu, eske, silenzion jartzea zen hau, gomidatu guztiak niri dantzen haute eta orduan bazpari sonidokin eukitzen dut. Nola diku grabaketan, udara guztia gelditu gabe, o badakazute tarte matola deskantxo bezala? Ez dakago deskantxoik. Aztenga, orokorrian izaten dira ekainetik, guztua bukaerara, bi hilabete eta erdi, gutxi gora bera, eta aste buruak jogu libre, astelenetik ostiralea izaten dira grabaketak, mino bestela dena segido, Eta grabaketa rodajiak tala ordutegiak, gu bezala, en plan asako, no? En plan, 10 ordu. Bai. Ditxo, lehenengo bi demoraletan, uste dut, inkluso 12 ordu iten genitula. Ostia, ja. Eta, klaro, rodajiak egunez baldin mazien bueno, baina gau ez izaten genitun. Deixente limitatzeko. Egia da 10 ordurola iten txigula. Baina gau ez dienak, udaran oso berandu. Claro, bai. Gau ja, goizeko 4 arte, 5 arte, tope. Ez que ez, nik legortian gratu nun orgasmokin, esto bat, korto bat bezala mena jartzen. Eta gau ez dien rodajeak, nire lehenengo rodajea da. Seguruz nazabikatzen jarraitzen da idutela. Ez gogorra dia, eta oso motelak, ez? Rodajeak nik uste nian errodaje planean, gaueko 10-etatik goizko 8-ak arte. Bai. Ez, pasada da. Bai, pasada da. Ez lo que hay. Bai. Pero gero, jutentzak usten, eta... hola, bai, eta gauza positibo asko. Bai, super ondo pastu nune. Bai. Eta, ez nekatu iten dula, guaz, atzota gaur grabatzen, nila gaur nekatuan, bai. Atzo oso ondo, eta gaur, ondo torrenaz, bineon girozen nekatuan, ozela. Pixkanak anabaitzen da, igual momentuan adrenalinakin da, jarraitzen zu, minio geho anabaitzen da. Eta bateria sozialarea. Bai, nahi pasatzen hau, bai. Pero kaltu nahi zugu, aktore askon ez da, nola dena batetzen dintza, en plan, trauma da, kastina, zure kastina nolakoa izan zen? Osa, nola torri zen irabazi arte? Irabazi arte torri zen, kuadriako batek, bializulako, bilatzen aiziela, bai futbolian zekitenak, eta bai antzerkian ibiltzen zien gaztiak. Eta pare batek esan genuen, bialiko dugu, ezakizek, bakarrik utzi zaten.
Ez zuten bihali. Ez. Eta, klaro, nik zein non gaina ama irakutsita. Ama irakusten jotzen olako gauza bat, o aurrea jarraitzen zu, o ez da beste aukeraik. Eta orduan, animatu nintzen, eta gira, hasieran pentsatzen nola bitu, futbolan inguruan, futbolian inguruan txikitatik, futbolakin lanain albadut, aunque sea extra bezala, o diru pixkatatea, eta aurrea. Eta, klaro, derbente fasiak pasatzen hasi nintzen, aktore bezala, bializizkiaten separatak da hola, eta zen, ostras, hau aurrea dijula, eta azkenian deitu ziten, egia da kastinana izan zela nahiko luzia eta motela, ezakit izango ziren 3-4 hilabete prozesua. Eta, klaro, igual, fase batetik bestea, erantzun bat emateko, tardatzen zuten 3 aste, zengo demutzean gemaila refreskatzen, eta refreskatu. Bai, baina, bueno, kastinana nahiko ondo, gehoia entxeikoana, eta bueno. Hasiera nola izan zen? Osa, zure lehenengo lana da, bai, da. Eta, osa, nolakoa izan zen? Lehenengo urtia egia da, esan berdut, enula gehiagi disfrutatu. Geho aukera aukiut urrengo denboraldiak intagola, disfrutatzen ikasteko. Bino, klaro, lehenengo denboraldian nik 15 urten azkan, eta beste guztia gainagoatzenaz, helduagoak ziela. Osa, ez dakit 20 piko gaina esperintzi gehiokin, o beste kastin batzuk intzituztenak, oazenako, tal. Eta nire kasuan, ni sentitzen nahiko bakarri, eta nahiko esperintzi gabe. Eta gila da lehenengo txaioak oso gogorrak. De hecho, incluso usteko nintzen hasieran, esan berdut. Bai, gaizki. Eta gero zure burua pantaian kustean talabonezak, ikusten jozun... Horrekin dilema da, batzutan bai, beste batzutan ez. Ez que nire gazten, gero hau denan nik editatzen. Claro, tokatuko izu. Nila esan dut, nik jarriko tela YouTubeen, buklian bezala, bino nik volumena tope bajatuko eta nik ez dut nire gustatzen, nire pixkatu lanaz. Bai. Ez dugu publikatuko. Askotan ebai gaude grabatzen, eta esatut, ostra, zain asaten. Eta jo igual kanpotikan, bai esatute ez, pero guai gaitu da, nion da batzu, baitatikan da. Bai, ez gainean ere kasuan, ostra, nahi pertsonaiakin eukidut pixkat, gauza asko itenkiunak, esate dut, ostras, hau inin berdut, pantaian aurrian, defenditu berdut, eta como, baina ma. Baina, bueno, jo ikasten da hortik. Bai, hemen, zu jartzeu, goazen eta irabazi arte, iraide ulertzen da, beste parentesi bat, postua kendu. Irabazi arte, zuk ustezu, bai ez. Karo, eske, nik uste... Titularra, benateko. Eske, nik uste, guazingu ikusten genunetikan, maldabera bezala, jundela, temporada... Aupai, maldabera. Ez, oza... Julen Castillo zuten invitatuko nena, ez? Ez dakiten, maten du, ideia bukatzen nahi dela bezala, eta orduan da... igual da, gure bai, sartzen jungalako. Claro, nik uste, bai. Bino, eske nik uste da punto batean berezea hoi galtzen jundela, eta ge batezen irabazi arte, eta ez irabazi arte, niko entxertan irabazi, nik irabazi arte ikusten dut. Bitu. Nik sartzen azta ikusiten dut, bai. Ez dakit. Bai, igual beste audientzia badaka, egia da, guk askotan san dugu, irabazi arte eta guazen datoztela ekoiztetxe berdinetik, eta gainea igual publizidade antzeko intzaiola ez, ordu berdinean, egun berdina, oso astiretan betzitan, ezagiz eta orduan igual, bai hasieratik enfokatu da gehiago gaztetxoenetan o aurretan, ja geho evoluzionatzen jundela, eta... Egon goazen eta irabazi arte fusion. Oi, inkrebia izan. Ona izango zen. Goazen ekiten ju gola, ez dakize antzokitan, estrenoa bezala, bilego batea posible guai izango zen. Posible da. A ber, egon dia... Ideiak, hortikan, minio, geho ez dia burutu. Igual, etorkizunean. Bai. Ez que, oi hona izan zen, nik dantzako klaseak mateziet ume txikiei, da epoka bat denak goazeneko kamisetak ospiral atxaletan, eta beste epoka bat denak irabaziak. Bai, bino, kusten dia, biekin, zugutentza eskola, eta igual dazkazu umiak, irabaziarteko kamisetak, ino goazenekoak, ino, bai. Nik eukin goazeneko kamisetare, bai. Bai, jo zulatu bintzian. Traumas. Gero, ezakagun jarria, eskeleno gotuna, doneska bat TikToken enaz gotzen nola izan daun, resumenak ikaitula, komentatu izan zuten izan. Bueno. Oso fananaz, oso fananaz. Ez dakit nio, de hecho, bai. Ta de hecho, ni kapitulo askoen azai ikusten aurten,
porque, bueno, ni nire buruak ustia eta mino bere resumenetatik dakit, ze pasatzen den askotan, osea, pasada da. La mejor. Bai, gaina jartzen ju bideoak editatuak, Belen Esteban, eta hola. Beste bat, eske bi daude ustet komentatzen junak, bata, eske bat, ni batzenaz, oain dela... Niko komentatzen jute. Bai, oza, boin bakitzen, konfunditzen da, beste batean, zuek olako bideoak da jasotzean, supongo que gozutela WhatsAppeko talden bateo, bialtzen juzuten. Bai. De hecho, lehenengo bideo ikusi nuna neska honena, ustut ni izan nintzela partekatuzuna tabla, eta beste bialtzen da, bueno, kriston parra botatzen jogu, eta komentatzen jogu, eta zaiz, eta bai. Zona. Bai. Bai, eske askotan gaina, igual aurretatik jasotzen dugu, ez, feedbacka, minio, hola, gaztetatik eta elduxagotatik jasotziare, ondo do, bai. Pero, Baina, esan behar da, TikToken eta hola, nik uste azkeneko 2 urte hauetan eta hola, euskal edukisortzaileak eta kriston gora kada mandutela, eta nik uste dut hain, ez nahi bain euskal TikTok askoz gehiago atetzen azki, bai, eta pozgarria da, bai. Nik batu da, en plan, goraka ja zehatzen, no seke, eta erbende igual kusteut, ziazten bat, TikTok jarraian euskera. Bai, ador jo. Denbora. Ez que, hemen zintzen lehenengoan, eta ja jartzen, porque ez dela nahi ikusten jo. Orduan, moztenko dugu elkarrezketan lehenengo zatia, eta jolasea guztorek gelditu. Venga. Bueno, bukatu dugu elkarrizketan lehenengo zatia, eta ordu noain jolasakin segiko dugu. Eta hain dakagu, 2 esaldi egileak izango dinak, eta bat izango da gezurra. Eta orduan, saiatuko gasmatzen elkarrena zein den egila eta zein den gezurra. Kurioseat, gidoian emede jolasa azaldu, jolasa azaldu. Jalenon. Bueno, datos kuriosos. Bueno, jolasa santa, esan behar dut, leheno manexi okurritu jo, broma oso grazioso bat itia, bai, zuri, bai. Ginen gradatzen espotan, eta okurritu jo esatia, oza, ez duk idatzen jozula hola, bai. Claro, hombre, porque claro. Zan digu, anek idatzen hauk ezin dula, torri. Ez, hombre. Ez, kristona. Ez que kristona izutu da. Ez, resaka pixkatekin non zuen etorri nahi. Bai, ez. Eta inorrek ez dugu irakurri. Ostras. Imaginatzen. Ez. Ez, oza, momentuan... Oza, ez da 5 minutu, ez dut aguantatu. Ja, bino, oza, susto aman diguzu, oza, horrek ez du. Onazen, broma. Bueno, hasiko ga. Bai, zein hasten da, nahi zuten hastia. Venga. Vale. Vale. Zere, iru esan jarraian sagotxuzu? Bai, ez da zuek asmatu. Vale. Lehenengoa, txikian itzenean, más o menos 8-9 urte, Erroman bakarrik gelditu nitzela. Osa, plazer dian. Ez que nik ez ditut aurpegiak jarri. Claro, zuek ez hautzen zazte, Elena. Bai. Gidoiak idazten. Vale. Osa, que igual ligaz batu berdu. Vale, ostras, Erroman. Vale. Geo, egun batean liatzen aizin 2 pertsonan kontra txokatu nitzela. Wow. Ta geo... Inglaterra jo nitzenean, pues, enekan telefonoa eta ezer, telefonoa gabe eta ezer gabe jo nitzen, eta autobus hartu behar non. Ta egun batean, pues, autobusa etzen pasa. Autobusa etzen pasa? Ez. Vale. Inglaterran. Ostras. Ta kareta zinio inorrei abisatu. Ta nik aljut galderak inoen saiatzeko... Bai, bueno, bai. Ez. Adiez, Erroman santzu zenbat urtekin? 8 eta bakarrik Erroman. Ostras. Erroman bakarrik, egazkina hartu eta bakarrik. Eta bigarrena zertzen? Liatzen aizin 2 pertsonan kontra jolitzela. Pero ya lo aldo izan, eh? Ja. Horrekoan... Niña, ostras. Quiero kontatuko. Igual guratzen batek joiten hau. A ver, Erromakoan ikustut egitan dela. Ezakit. Mino, eta 3. eske detaile asko mantxozu 3. ez? Ai, ezakit. Nik badakit, pero ez dut esan. 3. esango zuzurra dela. 3. egia da. Jo. Bigarrena da gezurra. Kasi, enitzen txokatu, oza, kasi ginen. Vale. Bai, bastante random airutzen.
Vale, bueno. Bai, ez, Erromako izan zen, junitzen familiakin, aiona eta amona eta denak, kaina amona... Zuten. Ez, eske, ginen gia batekin, ginen betiko giakin, eta nire anaia, eta ginen toki batetik, eta justo moitu berginen nian, negaiek kakaia sartu ziren. Ai, ama. Era nahi hauen zuten. Ez entzungo. Kapitulo bat entzungo, pero ez dugu santzenenaren, porque ez dakigu ja emititua dono ez. Vale. Osa, gozen kakaia sartu ziola, pues jontzila biamonak tan erama berekin komuna, eta santzi duten aionatanei behiratzen gelditzeko noa jotentzen gia, eta gauza galdu intzila, orduan nera txora ideitu iziotela, eta nahi otziziten poste batean hola. Eta zein zen honor. Eta hor gelditu zinen. Bueno, nahiko inteligentia da, porque hor gelditzeko, ez? Super lasai, Leon. Tu, hairitzen pentsatzen, torko da, hemengo familin bat, eta eramango nau, eta baiak inbeziko naz. Pero super lasai. Bueno, buelua erosiko dut, eta Ostras, chaval. Eneriak ez diain interesgarriak, Osea, abisatzut. Ja mierda badia. A ver. Bueno, aizo, Ni? Bai. A ver, gotzen zen, Vale, lehenengoa da, lehen osan dut kastinan inguruan taula, mino, hasieran olatzentzako papera, oza, olatz interpretatzeko aurkeztu nintzen, kastina, eta gero behaiek bideratu ziaten itxaso interpretatzea. Osa, behai esan ziaten ez, zuk gehiago itxaso ezela pegatzi guzu, ezakizu. Gero beste bada, hasi nintzela, oain eri zaintza ikasten ainaz, mino, ade eta zuzen bidea hasi nintzela ikasten, eta utzi nula. Eta utzi nu. Amerikanak intorria. Ba, bina utzi nu, ne? Eta gero, hirugarrena, bi aldizaten azela Europatik. No, ateaza. Tailandia eta Estatu Batuak. Vale, hostia, pues ezagit. Nik uste... Ostras. Atletik zareute bigarrena zenara egia gezurra? Gezurra, altzu hitz egin lasai. Gezurra, bigarrena gezurra. Ba, bino, azkenekoan pixkat... Adeta zuzen bidea zen. Bino, azkenekoan Europakoa pentsatzen galdetua, Ja. Ala, pues ezagit. Ai, ez dizu guain onda ezagun. Lehenengoa zintzen, olatzena. Ez guain onda investigatu. Ez, uste dut, igual olatzena, nik zango nuke egia dela hoi. Olatzena la seria. Oida, bai. Portera. Naia zine erokin. Bai. Osa, bueno. Oida. Bai. Baspare. Osa, ez que... Oida, bai, portera. Oida. Bai. Ai, pues ezagit. Ez que hoi aldu beri. Venga, nik enarana lehengot, nik bigarrena. Nik irugarrena zango nuke. Vale. Lehenengoa. Bai. Ez de hecho inun, haren eta nora. Hasieran. Eta geho itxaso. Osako latzez. Bale. Taberna batetik ordaindu gabe joan nintzen. Txosnan eskatu genuen edari baten barruan dirua zegoen, eta itzule beharrean gelditu ginen, hau dato innecesario iraidek santzea bajatzeko. Nik ez duen ez jartzeko zen. Ez? Ordu noi egia da. Taberna itxi batean sartu nintzen, eta alarmak santatu zidan. Ostras. Hiruak tabernak intabla relazionatu. Hala! Txosna hoi hartzunen? Bai. Eske pegatze diote. Ez, ostra, hirugarrena izan bego, ez? Gezurra. Alarma eta dena? Ja. Nola sartuko za taberna? Ja. Nik hirugarrena zatut. Ni bat. Hirugarrena egia. Serio? Eminaneko eta espero nire praktiketakoak ikusten ez diotia. Pero nola sartu zinen taberna? Gauza da, noz Agustinas zentroan praktiketan, eta txarteltxoa dozu zenian sartzeko, landetxe eta hola, orduan, aste hartetan da deskanso semanal, eta santziaten, negazu txartela akazu, eta sartu, no seke. Ostras. Pues de puta madre. Sartu, eta nik ikusun kapotik, eta aherrezo, kamarera argiak itzalia dozte, eta tia itxia. Pero bueno, ta nola kristalera dakan, pues, argia, pues, pa ahorrar. Sartu nintzen,
eta ermendazten pi, eta nik zan, hau da, mitiko pertsonat atetik sartzen denean abixatzeko. Bai. Etzen gelditzen, eta nik zan, hau da, lavabajila zapukatu indela, olako zer, oza, la última peretzen jorratetzen. Hola, sinintzen, te lo jures. Ai, ama, eta gozaintzen nun. Eta etzen gelditzen minutu bat, eta sanun, Ostia, itaut, nere jefian txartelakin sartu nazonea, eta aiko jote, bueno, sanon, hau leku publikoa da, Googleen eukiko telefonoa deitu nun, eta oarzo aldea, no seke, eta bai, eske Agustina zentroko tabernan, no, zen zerratu eta oi hartzunea deituzu. Eta izena esan dut, oi hartzunen. Eta, bueno, esimaz, gero ja jetxizen ofizinako, eta bai, eskerrak, zeudaltzainak igotzen aizien. Bueno, eskerrak. Eta zeintzen orduan gezurra? Gezurra zen tabernatzetik ordaindu gabe joan. Eta txosnan, berez gezurra da, porque etxean neri tokatu. Bueno, orduan. Lagun batek, 10 euroko billetia. Osea, eta ez denun bueltatu, gaizkido, antolakuntza, zaintza, muxu bat txosnetan turno egiten. Bino, 10 euroko billetia, oza, despistioi, Osa, 10 euro dia, Txosna feministan zango nuke. Gaixuak, nezaitu bueltatuko izkizu ego 10 euroiek. Bueno, jola, listo, ezagitzarra, gero komentatu nahi zuten. Ez, songi. Ondo pasaut, osa, a ber, ez dia salio berenak izan, pero bueno. Bueno. Ondo, Ni zuriak ingelitzen, esken. Ja. A ber, gozek igual getko zaztela, no? Osa, guretzatu biba, pero... Bueno, urrengo blokea pasako gata ja saia pixkanaka bukaera batean jungo, bale? Bueno, ja programan bukaerara iristen nahi galen osan dugun bezala. Eta oain anek kontatuko dugu bere anekdota bat, ezakigula ze kontatuko dugun, así que a ber. Bueno, anekdota bat minio gehiago pixka kuriosidade bat. Gaina igual seriakin relazio daka. Ez, kontatuko dena da, bueno, irabazi arten historioa berez zentrala dela, pues neska batzuk hasten diela ekipo bat sortzen herrian ez dut, eta nere kasuan, oi hartzunen hasi nintzenean futbolian goatzen azasieran, LH5 eta LH6an ezakit minio, urte bete lehenago hasten zin mutilak, entrenatzen taola. Eta, bueno, ni txikitatik, osea, mutilak inibilinaz, o, bueno, neska kuadria bat ba, ginen bai, futbolian ibiltzen ginen txikitatik taola, urtzaron taola, eta, bueno, pues mutilak hasi zienean, guke nahi genuen hasi. Eta orduan, zein genuen, pues, nire ama juntzen klubea, eta bueno, proposatu ziren, bueno, neska talde bat ginela eta entrenatzeko taola. Eta orduan nintziguten, helduagoakin, osea, neska helduagoakin, behaiek entrenatzen zutenean, zelaian zati bat utzi, guk entrenatzeko taola. Eta ezagit, kurioso irutzen hau, ze justo geurte batzu berandu, telesaian pixkat historio zentrala bida ez, neskak askotan aukera gutxi jatuztela, eta bueno, pues hasten diela pixkanaka hor talde bat sortzen, da ezagize. Eta nire kasuan, nire aman laguntzakin eta neska talde hoi, hasi ginen, bai, pixka, eta guain lehenago hasten dia uste dute, bai, entrenatzen. Alebideak uste dut. Por ahí ez, bai. LH-ko azkeneko urtetan ja. Bai, ez. Oida, ez que sare sozialak erabatek junta hor. Bitu, pues justo. Eta bai, bueno. Zerrendan alebin neskak bai badaztela, mutietan ekipo bat gehiago lasa honuke, iru. Así que neskak apuntatu. Oida. Esan berda, oi hartzunen futbola neska asko egiten dutela. Bai. Beste herri askota minio gehiago. Komentatzen egon jemen, dicho, armatirazun ama horrekin. Ai, ama, kasualidade. Beste gumetian. Konbidatu inbertute. Komentatu genuen bere alak futbola egiten du, eta irabazi arteko ailagundu du lan eskapia bat. Bai, guraso asko tortzen dira, esaten nola pesterritatik, bai, igual sortu dutela taldea irabazi arte ikusita, eta ezagize, eta apuntatu dira, eta bai, beti supozgarria da. Bai. Bai, xike hola. Oiondo do, lako zozek balio izatia. Bai, horrekin oso pozik behintzat. Bueno, listo, hau izan da gaurko programa guztaren. Oso guztua. Gure bai, oso pasau. Así que hoxe, urrengo igandian berriro beste atal bat eukiko dugu, así que ikusi, jarraitu sare sozialetan, eta ez den guztian. Así que hoxe, urrengo arte, aio!